zu Iker, txos garaia degunez, txos garaia, Sagardotegira joan zara Iker, zure lagunekin. Eta Sagardotegitik bueltan, autobusean, montatu zara, zure lagunekin, bete eginda, egundoko mozkorrarekin, autobusean eta Andoni gidariaren ondoan eseri da Iker. Gaur sagardotegian zetrago andana, ez pentsa genitunik bina eta bana. Hala ere zu lasai gaur txofer lastana, nik egingo bai dizut GPS-en lana. Posible alda txofer nik eramatia, orain ezkerretara oain itxi atia. Aupa txofer ta gero ai txofer maitia, nik horri deitzen diot nazka ematia. Mareatuta nago, hau da arrakasta, estomagoa martxan, plisti eta plasta. Ekarri zu polsa bat, txala bai da bazka, orduan emango izut benetako nazka. Ikusiko bazenu dakarkizun pinta, ez dizut egin behar ondotik errita. Zurea desastre da pentsatzen jarrita, txala eginean zaude zezen etorrita. Bueltak ematen ditu norian erara, ez zait motza egingo nei zapatu gaba. Aldatu egin naiz bai, ohartu da jada, baina txalik ez dago, zezenik ez bada. Orain kristalai eutsi taulkiari kalka, biak eginak ditu txala eta kaka. Noriaren ustetan hause da hau marka, ez dakik gabiltzanik rotondan bueltaka.